Egunon guzti hori eta ongi etorri. Ospakizun berezia dugu gaurkoa. Jaunartzeak dira. Egun berezia delako, ospakizun hau ere era egokian ospatu nahi genuke. Hortarako, isiltasuna eskatzen dizuegu. Zaila gaitezen, jarrera egokia hartzen. Gure aldetik, guztiok ahaleginak egin ditzagun. Mesedez, argazkirik eta bideorik ez ateratzea eskatzen dizuegu. Elizkizun amaieran izango duzue horretarako tarte txiki bat, eta elizkizuna YouTubeen zuzenean ematen ari dira. Eskerrik asko. Buenos días y que seáis todos y todas bienvenidos. Os pedimos que colaboréis en la buena marcha de esta celebración con vuestro silencio, respeto y vuestra participación atenta. Os pedimos seguir la celebración en silencio. La experiencia positiva de una celebración no depende de su duración, sino del alma y el interés que se pone en ella. Por otro lado, os rogamos que no saquéis fotos ni vídeos. Al finalizar la celebración, habrá ocasión para ello y esta celebración se está emitiendo en directo por YouTube. Egun berezia da. Guk lagundurik aldarera hurbiltzen diren ume hauek asko maite ditugu. Beraientzat oherena nahi genduke. Fedearen doaia eta eskaintzen saiatzen ari gara. Sinesteak lagun egiten digu bizitan. Ona da sinistea. Lagundu diezaiegun bada, gaur ere ume haueri gure fedearekin. Celebramos la primera Eucaristía de este grupo de niños y niñas que vamos a recibir en la iglesia dentro de unos momentos. Vienen acompañados por sus padres o sus correspondientes responsables. Hemos tratado de iniciarles en el camino de la fe y de la vida cristiana. Estamos convencidos de que esto es bueno para los niños y niñas. Es bueno creer, merece la pena. Jesucristo ilumina nuestra vida en medio de las dificultades que atravesamos en estos momentos en los que nos sentimos tan vulnerables. Hoy les damos la oportunidad de comulgar por primera vez. Mirado en su hondura, este acto es un motivo de alegría para todos nosotros. Hoy están un poco más cerca del conocimiento y de la unión con Jesús. Les acompañemos con cariño y con la fe, mucha o poca que tengamos. Zutik bada, hasi getezen gaurko ospakizun hau, abestuaz guazen elkarturik. Guazen elkarturik, piztuta fedean, argita zabalik, maitasun bidean. Guazen elkarturik, piztuta fedean, argita zabalik, maitasun bidea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzeta gure egia, gure indarra, gure bizia. Oazen elkarturik
piztuta fedea argitan zabalik maitasun bidea goazen elkarturik piztuta fedea argitan zabalik maitasun bidea entzun dezagun apaltasunez entzun dezagun jaunaren hitza bere hitzetan gure egia gure indarra gure bizitza zutik guazen elkarturik piztuta fedea argitan zabalik maitasun bidea guazen elkarturik piztuta fedea argitan zabalik maitasun bidea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jauna zuekin. Eta Hori da, bueno, jauna gurekin dago, agurtzen zaituzte danak, ongi etorri ematen dizuet, zueri, bereiziki, bueno, atzo egon ginean, da elkarrekin, da prestatu gendun. Bueno, ongi etorria ba, benetan zuen egun handi ontara, Eta ongi etorriak gurasoak eta familikoak eta abar, eta lagunak, danak, ongi etorriak benetan gure egun pozgarri honetan. Eskerrak ematen dizkiegu gurekin etorri zareten guztioi. Beti zaudete guri laguntzeko prest. Horregatik ekarri gaituzue katekesira. Eta gaur Jesusen azken afaria ospatzera etorri gara. Ongi etorri. Gracias a todos los que habéis venido a acompañarnos. Sabemos que deseáis lo mejor para nosotros. Os pedimos una cosa, enseñarnos a creer y a ser buenas personas. Necesitamos de vuestro ejemplo. Guk zueri begira ikasten dugu dena. Eskerrik asko zuen laguntzagatik. Gracias por vuestra oración y por seguir esta celebración con interés. Edarki ba, ongi etorria zuek ere eman diguzute, eman diezute denai, Habéis dado la bienvenida y agradecido la presencia de todos nosotros en este día. Badakizute, hortaz hitz egin dugu, ezta? Eukaristia hasieran beti eskatzen degula barkamena, ezta? Bueno, Jesus oroituz, beti aitortu behar dugu, baditugula, ezta, olako hutsunea gure bizitzan, Al comienzo de la Eucaristía siempre pedimos perdón porque reconocemos que en nuestra vida hay vacíos. Bueno, y por eso, en coherencia, antes de comenzar, pedimos perdón. Barkatu jauna, zutaz astutzen garelako otoitz egin ez dugulako eta eskerak ematen ez dakigulako.
Erruki jauna. Erruki jauna. Barkatu, jauna, batzuetan alferrak izan garelako, ez dugulako behar bezala lanik egiten, eta zintzotasunez jokatu ez dugulako. Kristo erruki. Kristo erruki. Barkatu jauna, elkarrekin haserretzen garelako, ez dakigulako elkar maitatzen eta askotan bata besteari laguntzen ez dakigulako. Barkatu jauna, munduko behartsuak eta gogorkeriaren biktimak hazten ditugulako. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki du jaunak beti izan zuen. Jesusek erruki beti. Barruko jarrera Jesusena beti errukia zan, Eta beraz, nik uste bera postu egiten dela, gu hurbiltzen geranean erruki hortara eta esaten dugunean barkatu jauna. Hori egin dugu, eta gaur ere, bera pozik egongo da. Orain, egingo deguna da, beraz, Jangoikoari eskerrak emanez, egun honengatik aintza abestu. Aintza, aintza, zeruetan Jangoikoari. Aintza, aintza, zure jauna. Gure aita guzti alduna, eta gure gilea. Aintza, aintza, zure jauna. Aitaren seme bakarra, gure salbatzailea. Aintza, aintza, zure jauna. Eta Espiritu Santua, maitasunaren sortzailea. Aintza, aintza, zure jauna. Aintza, zure jauna. Aintza, aintza, zure jauna. Aintza, zure jauna. Egin dezagun otoitz. Gure jainko eta gure aita, Jesusengan zure maitasunaren neurri gabea erakutsi diguzu, eta elkar maitatzera gonbidatu gaituzu. Zure izenean bildu garen hoi lagundu iezaiguzu. Munduaren erdian zugandik datorren bizi berriaren testigu izaten. Emaiguzu hortarako zure espirituaren indarra. Haznos, Señor, testigos del Evangelio en nuestro mundo polarizado y enfrentado en multitud de guerras. Danos para ello tu espíritu de fraternidad. Zure seme Jesucristo, gure jaunaren bitartez, Amen. eseri zaitezte. Aurrena, entzungo dugun irakurgaia, euskeraz izango da. La primera lectura que escucharemos, que será en euskera, es el recuerdo, la memoria que nos dejó San Pablo de la Última Cena, que es el primer texto escrito sobre la Última Cena, que es lo que hoy vamos a actualizar. San Paulo apostoluak Korintotarrei. Zenideok, jaunagandik hartu nuen nik, neure aldetik zuei eman dizuedan hau. Jesus jaunak, saldu zuten gauean, ogia hartu eta esker honezko otoitza eginez, zatitu zuela eta esan. Hau, nire gorputza da, zuentzat emana, eguizue hau nire oroigarri. Afalondoan,
gauza bera egin zuen kalizarekin, esanez. Kaliza hau, itun berria da, nire odolaz zinatua. Egizue hau, edaten duzuen bakoitzean, nire oroigarri. Beraz, ogi honetatik jaten eta kaliza honetatik edaten duzuen bakoitzean, jaunaren heriotza iragartzen duzue, ura etorri arte. Era berean, kalizarekin ere afalondoan, hitz hauek esanez, kaliza hau, itun berria da nire odoletan. Egizue hau, edaten duzuen bakoitzean, nire oroigarri. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Zutik prestatzen gara, Evangelio Santua entzuteko, aleluia bestuaz. Ez, besti eta ize. Aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Zoazte eta egin herri guztiak nire ikasle, dio jaunak. Eta ni zeuekin izango nauzue, egunero munduaren azkena arte. Aleluia, jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Gaitza zure jauna. En aquel tiempo, los 11 discípulos se fueron a Galilea, al monte que Jesús les había indicado. Al verlo, ellos se postraron, pero algunos vacilaban. Acercándose a ellos, Jesús les dijo: se me ha dado pleno poder en el cielo y en la tierra. Id y haced discípulos de todos los pueblos, bautizándoles en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo, y enseñándoles a guardar todo lo que os he mandado. Y sabed que yo estoy con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Xeri zaitezte. Gaurko sermoia atzoa, zantezun nereak, sorpresa, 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 zeo te daba sorpresa. Bueno, ez dago sorpresarik, baina nahi batzutan nereak esan ohi dizkit, zuek egiten dituzuten galdera batzuk. Gaur izan ere, pues, igande hau, igokundea da. Jesus jangoikoagandik jetxi zen, ez? Jangoikoagandik jetxi zen, eta gureetako bat egin zen, zango dugu gure giza izaera, beraz gure inpernuetara ere jetxi zen, gure inpernuak munduko pekatua esan zen duen lehengoan, ez da? Gozea, gerrak, ez da gizer, bueno, horietara jetxi zen, eta gero berriro igo egin zen. Jangoikoaren gana,
Jesusek jangoikoagan bukatu zuen. Handik atera, eta utza itzuli. Horrek sortzen ditu, horako galdera batzuk, ezta, Nerea? Bai, azken zaiun akordatze zeate, nola onginen hor kapilatxun eta sagrari iriki gendun, da han sartu gendun, han ikusi gendun nola zeon ez da, gaur hartuko zuten gorputz hori, eta zalantza die, eta zer danik sartu berdetena hor ez da sartzen Jesus, hori toki txikile da, hor nola sartu laike hor Jesus ba, hemen baldin badao, sagrari txikile da, Felix, eta gorputze hartzea guz da, zein nahi sartzen hor, zer da hori dana? Zein nahi jaten. Zer da? Onartzea gaur, ez? Zer ari gera jaten? Hori galdera horiek, normalak dira, Gauzak ez dira hemendik ulertzen, Hemendik ez da nahikoa, hau ez da nahikoa. Hori beharrezkoa da, Burue, gauza pentsatzeak, hori beharrezkoa da, burue, baina ez da nahikoa. Zerbait gehiago, behar da, zerbait gehiago, Bueno, Jesus igo zen. Eta orain non dago? Hontaz askotan hitz egin dugu, Orain non dago Jesus. Gure begian biztatik desagertu zen. Itun berrian oso edarki izaten da. Laino odei batzuek eskutatu zuen. Eskutatu, ez dugu ikusten. Ez? Non dago? Komplikatua, non dago? Bueno, hauxe, honekin gelditzen geran gaur, Jesus jaitsi zen, gure artean egon zen, Jesus piztu eta igo egin zen, jangoikoaren gana, antxe bukatu zen. Baina, entzun dugun evangelioan, ni zuekin nauzue egunero munduaren bukaera arte, beraz, gurekin dago, eta nola dago, guk nola begian biztakoa nola egiten dugu Jesus? Pentsa, Zeite deu guk, beti esate deu, Jesus oroitzeko, Jesus gure arti neoteko, zeite deu. Aitaren, da semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Eta orduan, zezate deu, Jesus nun da orduan, hori pizte deunin gurekin? Importantena hause da, Jesusek bazekin jangoikoaren gana igoko zela, eta gu bakarri geldituko ginala, gu. Garaien bere ikasleak eta orain gu bakarrik geldituko, ez gendula ikusiko. Eta orduan, berak asmatu zuen, zuen gaur ospatuko dezutena, ez da? Eukaristia. Hau egiten dezuten bakoitzean nere oroigarri, han nago ni. Orduan, ogie jaten degunean, ogi itxura gutxi dauka gainea, esaten genuen atzo, ez da? Irine, bueno, baina Jesusek esan zien, hori jaten dezutenean, ni hartzen nauzue. Gero kantatuko dugu, sinisteko mirari. Jesus batez ere aurkitzen da, Eukaristian. Hor gelditu zen betirako gurekin. Zuek gaur aurreneko aldiz hartuko dezute. Hori gauza handie da benetan, esaten izuen atzo, munduan kabitzen ez dana, gure barruan kabitzen da. Nola basartu sagrarioan? Nola basartu? Sagrarioan jartzen deguna da bere ogia, bere gorputza, ez da? Bere ogia. Bera aitaren gandago. Eta gure artean, simbolo bat, modu bat, Eukaristia da. Baina ez hori bakarrik, ni hola hemen nagoenean, hola jantzita, ni ere Jesus naiz. Simbolo bat naiz. Irudi bat naiz. Baina ni ere Jesus naiz. Jesusek esan zuen. Eta nire hitza entzuten dezutenean,
ni entzuten nauzue, gaur bezala. Edo behartsu hauetako bateri, txiki hauetako bateri laguntzen diozutenean, neri laguntzen diazute. Osea, Jesus ez dugu ikusten, baino Jesus modu askotara dago gure artean. Berak horrela agindu zigun. Hori ezaztu. Importantena Eukaristia. Eta gero gu, zenbat aldiz nereak esan dizuen, 2 edo 3 bere izenean bildu eta gaudenean, han nago ni, zuen erdian. Zemat, kursu hasieran ingen duen, igual etxatako ardauko, baino, lehenengo ariketi zein ingen duen, askotan arrepasa deu. Hori bigarren mailan. Baino gu gehala guain apostoluk bezala ez da, baino zein gendun hor adar triste batekin ostroz bete gendun, ez da? Eta ze irudikatzezun horrek, gu zer ginela ordun, Jesusen laguntzaile horiek, ez da? Eta noiz izin leikeula Jesusen laguntzaile, noiz gehala Eliza, Felixek esan duna, laguntze deunien, meseta etortze ganin da parte hartze deunien, otoitzeite deunien, 2 o 3 bere izenin juntatze ganien. Bea hemen dao. Gauz segurua da, jaun hartzen degunean, jaun hartzen degula. Bera gure gana datorrela. Gauz segurua da, berak hori nahi izan zuelako. Gauz segurua da, guk batean batei laguntzen diogunean, Jesuseri laguntzen diogula. Berak ala esan zigun eta. Bere hitza entzuten degunean, segurua da, berari entzuten ari gerala, bera gure artean dago. Bestela, 2000 urte pasa dira eta zen, nun egongo ginen danak. Ahaztuta. Bueno, gaur, nahikoa da, gero. Quería deciros, bueno, hoy es la fiesta de la Ascensión y, bueno, pues en el texto del Evangelio de San Mateo que hemos escuchado, pues se nos dice con toda claridad, Jesús no le vemos una nube, lo tapó de nuestra vista, que eso es una manera simbólica de decir que la nueva situación después de Jesucristo, una vez resucitado, pertenece a Dios. Eso es la ascensión, está en Dios. Pero no quiere decir que ha desaparecido de entre nosotros, porque nos ha dicho el Evangelio de hoy, yo estaré con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. Y nos da una misión. Id y haced discípulos, bautizándoles. Estos niños están bautizados. Bautizándoles. Por eso han besado la pila bautismal, porque están bautizados. Bueno, id y haced discípulos, bautizándoles, enseñándoles lo que yo os he enseñado, mi mandamiento, y enseñándoles a vivir como yo he vivido. O sea, y eso seguimos haciéndolo. O sea que es una manera un poco realmente sorprendente de que aquello que encomendó Jesús a aquellos hombres de Galilea, pues se cumple hasta el día de hoy. Lo seguimos haciendo. Con estos niños eso hemos intentado, eso intentamos, que sean discípulos de Jesús, seguidores de Jesús. Bueno, luego ellos serán mayores y bueno, tendrán que pasar su vida y tendrán que decidir cosas. Pero de momento hemos puesto las bases de un futuro en el que pueden ser verdaderamente discípulos de Jesús. Ederki, orain ba, zutik jarririk, sinismen aitormena egingo dugu. Sinisten dut jangoiko aita, gauza guztien jabea, zeruaren eta lurraren egilea. Sinisten dut, sinisten dut Jesucristo, haren seme bakar,
gugatik hil eta piztu zana. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Espiritu Santua, ta Eliza Katoliko Santua. Sinisten dut, sinisten dut. Eta egin dezagun otoitz, jarri ditzagun gure eskariak Jangoikoaren eskuetan. Eska dezagun Elizaren alde. Oremos en primer lugar por la Iglesia. Jesusen familia den Elizak munduan eta hemen. Azkoitian, gai izan dadila Jesusen gandugun fedea bizi eta zabaltzeko. Que vivamos con alegría y valentía y honestidad la fe recibida. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eska dezagun Azkoitiko neska mutiko guztien alde. Oremos por todos los chicos y chicas de Azkoitia. Gurasoen laguntzarekin 3 urte hauetan katekisean hasi dugun bide jatorrari jarrai diezaiogula aurrentzat ere, que sigamos también en adelante creciendo como cristianos. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Sinismenean laguntzen diguten guraso eta pertsona on guztien alde. Katekisten alde. Oremos por todos los que nos ayudan a crecer en la fe. Eginkizun eder eta bikain horretan inoiz aspertu ez daitezen. Que Dios bendiga los esfuerzos de nuestros educadores. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eukaristia ospatu eta gaur lehendabiziko aldiz jaunartuko dugun guztion alde. Por todos los que participamos en la misa y comulgan por primera vez. Jaun hartzeak, pozez eta maitasunez bete gaintzan. Que la participación en la misa nos llene de alegría. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Guraso eta familia kristauen alde. Por los padres de estos niños y niñas y las familias cristianas de Azkoitia. Gure guraso ardurak, bai etxean eta ikastolan, bai kalean eta elizan, erantzukinzunez jaso ditzagun. Gure aurra hauei, kristau esenplu jatorrik inoiz falta ez diezaien. Que las familias cristianas de Azkoitia seamos cada vez más conscientemente cristianas. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Munduan eta gure artean dauden behartsuen alde. Por todo el pueblo de Azkoitia, para que en medio de los problemas que vivimos, como la guerra en Ucrania, Palestina, Oriente Medio y Mali, sepamos cuidarnos unos a otros responsablemente y ser creadores de paz. Gure kristau eta giza kontzientziak solidarioak izatera bultza gaitzala. Que vayamos creciendo en solidaridad y decreciendo en indiferencia.
Eskadiezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Eskatzen diogu jaunari, Jesuseri, izan gaitezela bere ikasle jatorrak, bere lagun jatorrak. Munduak ez du bera ikusten gu bezalaxe, ikusi beraz dugu ikusten, gu ikusten gaituzte. Eta gu Jesusengan sinisten baldin badegu, hobeto ezagutuko dute. Jauna emaiguzu zure espiritu hori. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Prestatu ditugu, ogi eta ardoa. Jesusek azken afarikoan hori eukizun. Arkumea jango zuten. Arkumea eta ensalada pixka bat, arekin batea ogi eta ardoa. Orduan eintzun Jesusek, azken apariko keinu hura, hau nere gorputza da, hau nere odola da, ogiarekin, ardoarekin. Prestatu ditugu, hemen dauzkagu. Oantxe esan dit, nereak, zuetako batek gaur urtek betetzen ditula, jakesek urtek betetzen ditula. Beraz, zorionak danari, egun honen gatik, baino, berari, bere jaiotza egunean, bere oroimenean edo, urte mugan, hartzen du jauna, zorionak, jakesei. Egunero sumatzen dugu zure maitasun neurrigabea. Eta egunero saiatzen gera, zure maitasun hori antzematen eta eskeroneko izaten. Onarritzazu gure doaiak eta egizkizu guretzat bideko janari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zutik, mesedez. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna gandauzkagu eskerra jangoiko gure jaunari egokida eta zuzen aita ona pozik gaude zurekin eta gure bihotzak eskeronez beterik dauzkagu. Horregatik Jesusekin gure zoriona ospatzen dugu. Eskertzen dizugu, eman diguzun bizitzaren doaiaren gatik. Gaur jakesen urtek, haren bizitzaren gatik ere, eraberezian. Eskertzen dizugu gure guraso eta familien gatik. Jesus ezagutu degulako, eta gaurko egun pozgarri hau ospatzera bildu gaituzulako. Eskerrak, hauen gatik, hemen bildu garen guztien gatik. Horregatik, zure aintza abesten dugu, santu, santu, santua abestuaz. Santu, santu, santua, diren guztien jauna. Santu, santu, santua, diren guztien jauna.
Osana, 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 Benedicatua da, serum oreta, hautaren izenean, Osana, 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 Osana. Bueno, eta orain hasten gera, Jesus azken afarikoa, Jesusen azken afarikoa oroigarria egiten, orain hasten gera. Bedeinkatua zera zu jainko aita ona, zure seme Jesusen gatik. Bera izan zen txikien eta behar zuen adiskide. Berak deitu zituen aurrak bere ondora. Berak erakutsi zigun elkar maitatzen. Horregatik utzi zigun Eukaristiaren doaia bere azken afarikoan. Berak saldu zutenean, bere ikaslekin afaltzen ari zela, ogia hartu zuen, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien sanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Falondoan berdin, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza da. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat eskainiko dana. Zorionekoak onen maira deituak. Egin ezazue hau nere oroigarri. Egin ezazue hau nere oroigarri. Ezta? Egiten dugu. 1000 urte pasa dira eta egiten dugu. Eta jarraituko dugu egiten, beti. Eta horrela dakigu bera gurekin dagoela. Bueno, irudi hauetan, gero kantatuko dugu, ez da badakizute, atzo kantatu gendun. Irudi hauetan, baino bera da, ez da. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau legoa berri ona. Aita ona, entzun gure otoitza, eta isuri gugan, zure maitasunaren espiritua. Padre bueno, infunde tu espíritu de amor a los que participamos en esta mesa de la Eucaristía. Te pedimos por el Papa León y nuestro obispo Fernando. Recuerda también a nuestros hermanos y hermanas difuntos, aquellos que llevamos todos en el corazón, los familiares fallecidos de vuestras familias. Acógelos a todos junto a ti. Reúnenos junto a ti, con María, la Madre de Jesús, con José, su esposo, los apóstoles, los mártires y todos los que a lo largo de los siglos han creído en ti y te han seguido.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Eta Jesusek erakutsi zigun otoitz xamurrau, hainkoari aita, esaten diogu, ez da? Bueno, hori orain esan egingo dugu, hemen jarrita zaudeten bezala, esku emanez, eta vamos a decir juntos el Padre Nuestro. Gure aita, zeruetan zerana, Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia. Eta gurean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi barkatzen digun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu gaitz guztietatik, jauna, líbranos, Señor, de todos los males, y concédenos tu paz, a cada uno de nosotros, a nuestras familias, al mundo. Jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. eman diezaiogun pakea, elkarri. Descargo de paquete. Angoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Eta jaunartu aurretik, atzo kantatu genduna, oain kantatuko dugu, zutik jarririk, zuek ebai, zutik jarri, eta onutza etorri behartzeatenak etorri, eta abestuko dugu, Bueno, pues, kantu hontan, atzo esaten dizuen, Hemen hain zuzen, esaten dugu, ze sinisteko miraria, ez da, ospatzen degula, irudi hauetan Jesus. Bueno, kantatu ingo dugu guretzat, eta danantzat, ez da. Kantu zarra da. Baina, eduki ederra du, Sinisteko mirari, ainarrigarria, ogiaren iduriz, Jesus ez da lia. Jesus bera durtzen dut aldare gainean, Jesus bera jaten dut egiz jaun hartzea. A ber, tono hartzen dugun, Nere begia Jesus, anez dute ikusten, oro bazen zupiak ez duten abaitzen, baina zalaz gabe dut handela sinisten, sinismenaren argiz
dut ezagutzen. Xe da, Zalantz gabe dut sinisten, hemen dela. Sinismenaren argiz, ez gure giza jakinduriaz. Sinismenaren argiz. Edarki, juntzaitezte zuen tokietara. Atzo esaten izuen bezala, jaunartu aurretik, apaizak erakusten dio herriari, Jesus bera, gure fede aitormena berriro ere egiteko. Ona hemen, angoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak kentzen duena, zorionekoak onen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zuen ere etxean sartzeko, baina ez azuitz bat asendatu. Corpus Domini nostri, Jesu Christi, custodiat me in vita eterna. Amen. Umetxoak jauna hartzen duten bitartean organoak bakarrik joko du. Eta gero, herriak azten dania jauna hartzen, dano batea gure ondoan jaunak kantako du. Oin bitartean, organoak joko du xo-be-xo.
Ahora repartirán la comunión, 2 aquí y otros 2 en el pasillo central. Orain jauna parteko dute eta 2 hemen egongoie, hemen aurrien, eta beste 2 hor erditzen. Orain bai, gure ondoan jauna. Zuzera jauna zu gure hartzai eta guzure hartalde. Nora etxean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Nora etxean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Zuk ezagutzen gaituzu danok, zuzera gure hartzaio. Gure ondoan elkar maitatu, gaitezela beti ego. Zure ondoan elkar maitatu, gaitezela beti ego. Baina, isiltasuna ingo dugu, zuek ere bai, xo, isiltasuna. Zuek, hau badakizute egiten, begiak bildu, begiak itxi, eta isiltasun hortan, begiak bilduta, Jesuseri zerbait agindu iezaiozue, zerbait agindu. Jesus, zure lagun izaten saiatuko naiz. Jesus, saiatuko naiz ba, zure esana
Gero eta gehiago ikasten. Saiatuko naiz zu maitatzen. Bueno, isilune bat, egingo dugu, eta bakoitzak, beria, agindu zerbait Jesuseri. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zure semearen gorputz santuarekin janaritu gaituzu. Begira bihotzonez zureak dituzun aurrauek, tazkoitiko herria. Emaiguzu guztioi, sinismenean eta maitasunean bat eginda bizitzea. Egunen batean, zeruko mailan ere, bildu gaitezen. Jesukristo, gure jaunaren bitartez, amen. Elizkizuna bukatzera goaz. Elizkizun honek jarraipena eskatzen digu. Bai gurasoeri, umeeri eta kristau elkarteari. Evangelioak esaten digun bezala, Jesusengan sinisteak poza ematen digu. Zaila gaitezela, fedearen poza aurkitzen eta bizitzen. Egun eder bat igaro. Vamos a concluir esta celebración que despierta tanta ilusión y expectativas. Os deseamos que paséis un gran día. Solo la coherencia con lo que hemos celebrado y los deseos de autenticidad en la vida nos pueden ayudar a descubrir y vivir la alegría del ser creyentes. Merece la pena permanecer en la fe, en Jesús y en su amor. Contamos con su paz y su espíritu. Parrokiako eliztarrei etxeko eta gaur gurekin izan zaituztegun guztiei eskerrik asko. Baita ere 3 urte hauetan lagundu gaituzten guraso eta katekistei. Aurrantz ere zuen laguntza beharko dugu. Eskerrik asko eta bezarpada bat guztioi. Gracias a todos los que nos habéis ayudado en nuestro camino, en especial a vosotros, nuestros padres, educadores y catequistas. Seguid ayudándonos con acierto. Ondo zorionak bakoitzari, Gaur zuen barruan gertatu da, zuen bizitzako unerik garrantzizuena. Jaiotzarekin batea, ez da, Jesus hartzea. Ederki, guain bedeinkapena hartuko dugu. Jauna zuekin Eta zure bedeinka zaitzatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. eskerrak jainkoari. Ondoren, jaunartu duten aurrek eskaileratan kokatuko dira eta abestu egingo dute. Mesedez, ez etorri aurrera argazkiak eta bideo hartzera. Gero hor geratuko dira argazkiak ateratzeko. Ahora los niños y niñas van a cantar una canción colocados en las escaleras. Por favor, no os adelantéis para sacar fotos o vídeos. Después se quedarán colocados como están para que podáis sacar las fotos.
maite gaituena, nire badu lagun bat maite gaituena, izena du Jesus. Tu duzu lagun bat maite zaituena, maite zaituena, maite zaituena, duzu lagun bat maite zaituena, izena du duzu lagun maite gaituena, maite gaituena, maite gaituena, lagun bat maite gaituena, izena du